Arriola azken baten da Otxandioren etorkizunerako egiten dugun proposamen bat, Otxandioren garapenerako egiten dugun proposamen bat. Eta apur bat dator, azkenik urte hauetan egin dira hainbat prozesu parte hartzaile apur bat herritarrekin batera definitzeko ze ikusten da herritarra dela importantea gure herriaren etorkizunari begira. Eta ideia guzti horiek hor jaso zirenak eta ibili gara apur bat lantzen, forma moten ideia guzti horiek eta saiatzen ideia generiko horiek proiektu konkretuetara ekarten. Eta apur bat horren guzti horren lan horren fruitu da Arriola egitasmo, orain txosten baten plasma duguna eta orain herritarrekin kontrastatu nahi dugun egitasmo hori. Apur bat dau 3 oinarri daukoz, 3 zutabe, bata da iraunkortasune, garapen eredu baterantz, inguru-girue kontutan hartuko dauena eta ez da oinarrituko beti etengabeko hazkunde baten eta etengabeko rekurso energetiko natural lurraren konsumo etengabeko horretan, jongo dela zentsu horretan iraunkortasun eduntz. Beste oinarri bat da parte hartzie, herritarren parte hartzie. Uste dugu herriaren etorkizuna herritarrekin batera eki behar dugula eta horren eritziek kontutan hartuta. Horretarako proiektu importanteetan, herriaren etorkizune definitzen den proiektu importanteetan, eurek erabaki behar da zeintzuk erun behar dina horrean eta zeintzuk ez. Eta hirugarrena da euskalduntasun eta gure izaera euskaldun. Euskal herritarra gara, euskal herriaren parte gara, euskaldunak eta gure etorkizuna nahi dugu bai euskaraz eta euskal herriaren barruen eraikitzie. Horre dira apur bat 3 oinarrizek apur bat egitasmo honen iparra edo oinarrizek finkatzen da bezenak. Eta gero definitu dugu egitasmo nolabaiteko transizio egitasmo eraldaketa egitasmo moduen. Gaur egungo gizartetik abiatute gizarte eredu justuago bat, iraunkorrago bat, parte hartzaileago bat eraikitzea bideratutako transizio eraldaketa egitasmo moduen. Eta hor jaso dugu 10 proiektu konkretu proposatzen dugu udaletik. Azken baten udala da herri baten garapenien zer esan dagoen eragileetako bat. Beste 2, batez be 2, bat gizarte zibile eta beste bat eragile ekonomikuek eure baukatena zer esan. Orduan proiektu hau Arriola zabali da aportazio barrietara, guk udaletxetik 10 egiten dugu, baina batez be herri mugimendutik etorri behar dira beste egitasmo batzuk Arriola aberastu eta elikatuko da benak. Apur bat proiektuetako bada herritarren kontseilue, apur bat nahi dugun eredu parte hartzailearen organo gorena edo organo printzipala. Eta horra aurkeztuko dira egitasmo ezberdinek. Egitasmoetako bakoitza praktika duten hasi aurretik aurkeztuko dago, herritarrekin kontrasteetako eta herritarrek erabakitzeko egoki ikusten da ben edo ez. Nik izango nuke izan dira 8 urte oso intentsuek eta oso aberasgarrizek maila pertsonalien oso aberasgarri. Azkenien nire perspektibatik asko ikasi dut, udaletxe bat zer dan, herri baten garapena zer dan, eta hor inguruen dauzen elementu guztien inguruen. Eta gero herrire begira, nik uste dut aldaketa askoko urtiek izan direla, hainbat arlotan. Igual ikusgarri zenak urbanistiko gizelik ez, alde zaharra peatonalizatu da, barruko variante hori egin da, auzo ezberdinek txarren zer dena auzo konpondu dira, baina hortik aparte zerbitzuei begire, hortzentegiz zerbitzuei martxan jarri da, eskolako aplikazio egin da, txarren egoitza guztiz barritu da. Eta horretatik aparte saiatu gara apur bat udal politika egitza ulertzeko beste modu bat praktikara duten, modu parte hartzaileago bat, saiatuko dana herritarren ikus egize kontutan hartzen, herri mugimenduekin, herriko elkarte ezberdinekin lan aman komune gultzatzen saiatuko dana, euren inkietude eta beharrei erantzuten saiatuko dana, eta seguramente taletan ez gendun asmatuko, baina guztien ez saiatu gara norabide hortan, gauza beste modu baten egiten. Perspektiba personal batetik balantzie oso positiboa da. Eta desgastau egiten dau, esfortzu handiz izkatzen dutzu eta sakrifizio pertsonala handiz bai, batez be kontutan hartuten azela egon liberaute. Ez neukan lanetik aparte edika binotzean orduek udaletxeai, eta horrek desgaste handiz supatzen dago. Baina, bestalde batetik asko aporta duzta, orduan nik uste horrek horrien balantzia positiboa dela.